Let me. Arratsaldeon edo, egunon. Asteko eta behin nahi nuke hasi bukeratik. Nondik eta bukeratik? Alegia, hasieratik eskerrak eman nahi dizkizuet, naiz azkenengo gauza egiten den, ona gonbidatu nauzelako leku zoragarri honetara. Eta aukera daukadalako zuekin batera hemen egoteko. Atzo gabean, jendeak esandakoa ez errepikatzeko aldera, apurtxo bat aldatu egin dut nire hitzaldia. Lanbide heziketari buruz hitz egingo dut, noski, Kanadan zer egiten dugun adieraziko dizuet, baina jakintzue, gaur egun aldaketa handiak egiten ari garela lanbide heziketan, badakit ez dela Kanadako gauza bakarrik, baina gu ere horretan ari gara. Gure lehentasunak zein diren begiratzen ari gare. Kontu bakoitzak ze garrantzia daukan begiratzen ari gara. Diruduena baino zailagoa da hori, eta hortaz nahi dizuet hitz egin. Azken finean hori argitu beharra dagoelako berrikuntza aplikatura iristeko. Guk Kanadan agian garapena ez dugu hainbeste lantzen, segurazki ikerketak ez digu inungo aberastasunik ekarriko, baina lanbide zentroak bai egin dezakete hori, ekonomiaren askunderako lagungarri izan daitezke zentro hauek. Gure laneko espektaktibak handi xamarrak dira egia izan ere ikaslek asko espero dute gugandik, bai industriak eta baita gizartearek. Eta noski gure gobernuko kideek ere hala espero dute. Eta emaitzak ere zorrotz aztertzen dizkigute. Orain arteko emaitzak onak dira, baina olare beste hobe batzuk nahi ditugu. Orain arte egin duguna, baino gehiago egin nahi dugu. Gaitasun teknikoaz harago nahi dugu joan. Badirudi gaitasun teknikoak bakarrik irakasten ditugula eta ez da hola, edo behintzat ez dugu nahi hola izaterik. Hortaz, harago joan nahi dugu esan dugun bezala. Eta gure buruari galdetu behar diogu, ze esperientzia behar dituzten gure ikasleek 21. mende honetan arrakasta izan dezaten. Bidaitxo honetan, eramango zaituztet Donostiako portu seguruetatik itsasabalera. Sakondu nahi dut eta azaldu nahi dizuet zer egiten ari garen lanbide heziketarekin konprometituta gauden heinean. Dunkanen daukago guk zentroa, eta han beti galdera bat planteatzen dut nik. Lanbide heziketari buruz sortzen den eztabaida guztietan beti galdera berdina planteatzen dut nik. Zer da berez heziketa jasotzea 21. mendean? Zer da hezitzea? Nire ustez 3 zutabe nagusi daude heziketa jasotzeko edo hezitzeko. Beti testuinguruan ondo kokatu behar dugu gure burua. Ondo jakin behar dugu zertaz ari garen. Hortaz, nik berrikuntza zitzengo dizuet, baina orain arte aipatu ez diren gauza batzuk aipatuz. Gainera, izango dizuet nire ustez zergatikan izan behar dugun zorrotzago politika berriak sortzeko eta gure lanbide heziketako institutuetan aurrera egiteko. Ikerketa aplikatuari buruz ere hitz egin nahiko nizueke. Ikasle asko, enpresa asko eta fakultate asko ari da ikerketa aplikatuan Kanadan. Tira, az gaitezen testu inguruari buruz. Ni Ottawakoa naiz eta eskerrik asko Kanadako bandera jartzeagatik. Ottawa hiriburua da, ondo dakizuenez. Gure zentroa batez ere Ottawan dago, baina Berthen eta beste herri baten ere baditugu zentro batzuk. Hau da, asmoa izango litzateke gure komunitateari zerbitzu ahalik eta ondoen ematea, zerbitzuan oinarrituta egotea. Ez daukagu gehiegi globalizatzeko interesik. Gure beharra nor duen, bari eman nahi diegu zerbitzu. Baina Txina, Montenegron, Saudi Arabian ere jarduten dugu. Eta beste 2 zentro berri irekik ditugu udazken honetan, datorren udazkenean Kubaiten.
Beraz, hori da gure zentroa, definitu dugu gure zentroa, hori da gure ikuspuntua. Eta ikasleak zer? Tira, gure ikasleak oso onak dira, ez dira betiko ikasleak, ez dira konbentzionalak. Gure ikaslek Oskarrak irabazi izan dituzte, Emmyak irabazi dituzte, edo diseinu sariak irabazi dituzte. Beraz, Kanadako hiriburuan gaude eta Kanadan hokeia oso zabalduta dago. Eta arlo publikoak ere indarra handia dauka. Baina ni presidenten naizenez, konturatu naiz funts publikoen kontu horrek muga bat daukala, ez dugula beti diru publikoa jasotzen jarraituko, eta beste herrialde batzuetan ikusten baldin badu, zer gertatzen den ikusten baldin badugu, ikusiko dugu, finantzak eta krisian dagoela. Beraz, beste bide batzuetatik jo behar dugu, dirua lortzeko beste modu batzuek aurkitu behar ditugu, funtsak beste nunbaitetik lortu behar ditugu. Eta horrek Kanadan bereziki zeresan handia dauka, geroz eta gazte gutxiago daukagulako, eta zergatan ordaintzen dugun, esate baterako, dolar bakoitzetik 42 sentimo osasun gintzara doa, eta gutxi barru 70 sentimo joan barko dira osasun gintzara. Hau da, diru gutxiago egongo da guretzako, eta finantzak eta bideak hobetu egin behar ditugu. Gu, lanbide heziketako liderrak garenez, gogoeta egin behar dugu, pentsatu behar dugu ea nola egin gauza hauetanak. Nik neronek Kanadan ikasi dut, Estatu Batuetan ikasi dut, Filadelfian, eta Kanadako arte liberaletako zentro batean ere bai. Eta hor ikasi zuen esate baterako Benjamin Franklinek ere. Eta nahi esaten zidaten, gelan ikasten dugun horrek gero zerbaiterako balio behar duela, unibertsitatetik kanpora ere balio behar duela. Hau da, gure ikaslek kanpora atera behar dute, jendearekin lan egin behar dute eta industriarekin lan egin behar dute gure ikaslek. Eta horregatik 2017 urterako gure ikasle guztien gure ikaslek ez dute titulurik lortuko industrian inolako eskarmenturik ez badaukate. Hori baldintza modura jarriko dut. Nik gainera munduan zehar asko bidaiatu dut, Hego Ameriketan, Asian, Afrikan, eta ekialde ertainean, eta leku guztietan ikusi dudenez, lanbide heziketan egindako lanak, geroz eta garrantzitsuagoa da. Hau da, guri esker ikasleek gero lanerako ate bat daukate, eta horrek ekonomiari ere mesede egiten dio. Eta beste alde batetik, nire azalpena eman nahiko nuke bi hiriren historia baliz modura. Ni Ottawaan bizi naiz, eta Kanadan jendeak Ottawaan bizitzeko gogoa izaten du, hala esaten dute behintzat. Orduan, Kanadan batetik bestera zoazela, eta zerrendaren 119. lekuan dago ni jaio nintzen herria. Hau da, azkenean, hau da, paradoxa bada. Ni lekurik onenean, ustez onenean bizi naiz, baina jaio ordea, ustez lekurik txarrenean jaio nintzen, Kanadan, hori da azaldu nahi nizuena. New Glasgowen jaio nintzen. Garai batean, arrantzak izugarrizko pisuazun, mehatzagintzak ere bai izugarrizko pisuazun, baina gaur egun industria hori desagertu eginda eta nahiko leku pobrea da. Ottawaan ordea ez da horrelako hori gertatzen. Nik ikusten dudanez, Ottawa aurrera doa, neurri batean lanbide heziketak izugarrizko garrantzia duelako. Nire ustez, gaztek lanbide heziketan parte hartzea oso garrantzitsua da. Eta orain, pentsa dezagun zertako gaudengun, zertako dagoen lanbide heziketa guk erakutsi egiten dugu, hala da, edo
ikasteko gaudegu. Barritekek hitz egin zuen hau 86garrenean eta nire ustez gu ikasteko gaude. Ikuspuntu aldaketa bada, eta ikuspuntu aldaketa hori egiten baldin badugu nolabaiteko askatasuna lortuko dugu. Hasiko garela pentsatzen zer den ikastea, nun zer ikasten dugun, eta lanbide heziketak goitibera aldatzeko aukera izango dugu. Nola egiten dugu? Baina gaur egun oraindik ez gara ikuspuntu horretara iritsi, eta nola egiten dugu orduan gaur. Ni hainbat jardunalditan, nazioarteko jardunalditan Kanadaren ordezkari gisa aritu naiz esate baterako Alemanian, ikerketa erakunde batzuetan, ezta? Eta nik beti alemaniarrak begizabalik utzi naute egia da. Baina hori nola aplikatu goi mailako heziketan? Nola aplikatu gaur egungo teknologia? Duela 4 urte esate baterako iPad asmatu zen. Baina gaur egun ikasle guztiek daukate iPada. 4 urtetan ikasle guztiek daukate iPada. Eta zein izango da hurrengo teknologia? Nola erabiliko ditugu hurrengo teknologiak informaziorako sarbidea, kalitatezko prestakuntzarako sarbidea zabaltzeko? Nola izango da? Teknologia lagungarria dugu eta balio digu pentsatzeko ikasketeketa prozesua non gertatzen den. Aurrerantzean ikasleak gelara joango dira edo beste edonon ikasiali izango dute. Ez dakit. Atzo ikusi genuen ez ikasleek hainbat lekutan daukate ikasteko aukera. Eta hori Euskal Herrian ere ikusi dugu. Zuek berdefinitu egin duzue. Ikasketa prozesua berdefinitu egin duzue. Nire eredu mentala irakasle baten eredu mentala da. Hainbat galdera egiten dizkio nire buruari, baina beti ere irakaslearen ikuspuntutik. Eta beti nire buruari galdetzen dio, zer egin dezaket nire ikasle gauzak hobeto ikas dizaten. Eta gero enplegua lortu ahal izan dezaten. Tira, jarrai dezagun eta pasa gaitezen bigarren gaira. Hitz egin dezagun irakaskuntzaz, Kanadako irakaskuntzaz. Itxura danez, gure rankinean nahiko ona da. Jendeak parte hartzen du eta eskola porrota eskasa da. Baina zoritxarrez, OCDE-ko taulan ez gabiltza ondo, eta jakinduri hori lan munduan aplikatzeko orduan ere ez gabiltza ondo. Beraz, gauza hauetaz hitz egiten dugunean, ez dugu hitz egin behar dugu, ez dugu hitz egin behar ikasketa zentroi buruz bakarrik. Derrigorrezko heziketaz ere hitz egin behar dugu, derrigorrezko hezkuntzak ere laguntzen du, gero lanbide heziketan gauzako beto antolatzeko orduan. Adibidez, hainbat jende dago heziketaren historia aztertzen, eta denok esaten digute inoiz ez garela gaur egun baino garrantzitsuagoak izan. Izugarrizko erantzukizuna daukagu, misio bat daukagu, helburu bat daukagu, eta nola lortu horiek. Tira, Kanadan badugu desoreka moduko bat, nini gazteen artean eta besteen artean. Hau da, gazte asko dago prestakuntza daukatenak, baina lanik aurkitzen ez dutenak. Baina aldi berean, eta hau da desoreka, enpresa askok ez dituzte nahi dituzten gazteak aurkitzen. Eta hori ez da Kanadan bakarrik gertatzen. Dinamarkan ere gertatzen da, beste hainbat lekutan gertatzen da, badakigu Erresuma Batuan, Estatu Batuetan eta Kazajstanen ere gertatzen dela desoreka hori. Eta desoreka hori konpondu egin behar dugu. Gazteek eta batez ere gurasoek berriro pentsatu behar dute zer ikasi nahi duten eta nola nahi duten ikasi. Eta gurasoik galdetzen diegunen, zuen seme-alabak nora joan behar lirateke ikasketa on batzu lortzeko. 72ak esaten digu, gure zentrora joan behar lukera, Algonquin zentrora joan behar luketela. Eta galdetzen diegunean, gure ikasleen gurasoei galdetzen diegunean hori bera, haiek esaten duteu ikasleak unibertsitatera bidali nahi dituztela. Eta mentalidade hori aldatu egin behar dugu, danok aldatu behar dugu, hezitzaileek, irakasleek, ikasleek, gurasok eta politikariek.
Urteetan zehar Kanadan ezagueraren ekonomiari buruz hitz egin dugu, hiri berriztatzailei buruz hitz egin dugu, baina horrek zer esan nahi du gaur egun? Gaur egun zer esan nahi du horre guztiak? Behar badak beste era batera hitz egin beharko genduke, eta know-howaren ekonomia hitz egin, ezagueraren ekonomia hitz egin. Hau da, gure ikasketak amaitzen dituzte, lanean hasiko dira, eta zeozer eskaini behar dute. Aldea, diferentzi bat markatu behar dute. Eta horretarako aitzindari batzuez hitz egingo dizuet. Esate baterako Eskozia Berrian bizi nintzenean, nire etxe aurrera begiratzen duenetan, bazegoen beste etxe bat oso polita, eta haren jabea oso garrantzitsua zen gure erkidegoan. Johnson jauna zen. Eta bolondresak behar genituenean, laguntza behar genituenean, Johnson jaunari eskatzen genion, eta zer egiten zuen Johnson jaunak? Johnson jaunak eraikuntzan lan egiten zuen, etxeak eraikitzen zituen, sukaldeak eraikitzen zituen. Eta Kanadan eta beste herrialde batzuetan halako batean gauza bat gertatu zen, 70 eta 80ko hamarkadan. Hau da, lan mota hua baloratzeari utzi genion. Eta gure ikasketa zentroetan ikusi dugu, jende hori prestatzeko ekipoak utzi egin ditugula. Eta horrek ezin du horrela izan. Berriro pentsatu behar dugu, ea ze lanbide behar dugun. Ea ze lanbide behar ditugun, era gure ekonomiak bultzatzeko zer behar dugun. Ez dugu danak zertan informatika programatzaileak izan, ez dugu danak zertan lehendakari, ikastetxeko lehendakari izan. Bada liburu bat oso garrantzitsua gomendatzen dizuetana. Shop Class as Soulcraft, hemen Gardenkian ikusten duzue. Egile honek doktoratu bat dauka egina, eta doktoratua utzi eta elektrizista modura lan egiten hasi zen berriro. Oso erraz irakurtzen da, eta irakurtzen duzuenean pentsatzen duzu, joño, nik egiten dudan lanak ere badu bai, bere balioa, zerbaitiako balio du. Eta nik badakit zuek ere Euskal Herrian ari zaretela honetaz. Hau da, zuek nahi dezue lana hemen bertan sortu, ez duzue gauzak subkontratatzeko gogorik, naiz eta beste leku batzuetan merkeago egin lan hori. Hemen Kanadan dauzkagun ogibide asko, ezin ditugu subkontratatu. Guk egiten dugun eskulana utzi daiteke hemen bertan kontratatu ditzakegu. Eta ikasle bati galdetzen baldin badiogu, zergatik zoraz gurea bezalako zentro politekniko batera? Garbi dago, irakasle batzuek esango dute, beste maila bat lortzeko, herritar modura azteko, baino ikasle garbi daukate zergatik etortzen diren. Haiek gaitasunak, prestakuntza, habilidadeak lortu nahi dituzte, gero hobeto bizializateko, gurasoek baino hobeto bizializateko. Hori da prestakuntza aplikatua, eta horretan nahiko ondo gabiltza. Horretarako daukagu esate baterako LIP programa. Eta ni seguru nago, gure ikasleek ikasketak amaitzen dituztenean jakingo dutela erabakiak hartzen. Arazoak konpontzen eta pentsalari kritikoak izaten. Horixe da gakoa. Beraz, lehen aipatu dudan desoreka hori nola konpondu. Otauan bagabiltza horretan, eta badugu esate baterako horretarako ikerketa ziklo bat. Nik uste dut, enpresak ideia bat baldin badauka, guk ateak zabaltzen dizkiogu, eta ideia horretan irakasleei eta ikasleei ere parte hartzeko atea zabaltzen diegu. Hori egiten dugu. Gure ikasleak esate baterako enpresa horretan lan egiten du, eta gero benetan kontratupean hasten da lan egiten. Hori ere ikerketa aplikatua da. Baina oinarrian ikasketa prozesu bat, eta ikasketa prozesu horretan batera daude ikasleak eta industria edo enpresak. Enpresak laguntza behar du, eta gu laguntza eskaintzen diogu gure ikasleen bitartez. Enpresak gehienak txikiak eta ertainak dira, eta ez daukate beren arazoak nola konpondu. Gu lagundu egiten diegu. Eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Ateak zabaldu egin behar ditugu enpresei sartzen utzi, eta enpresei laguntza eskaini eta aldi berean gure ikaslei prestakuntza bat ematen diegu. Aberastu egiten ditugu gure ikasleak eta aldi berean irakasleak ere hobetu egingo dira. Gehienak kualifikazio akademiko onak dauzkate, baina
industrian lan egitea eta atzera berriz industria lanean hastea aberasgarria da irakasleentzat ere. Eta horrela gainera beste ekonomia mota bat sustatzen hasiko gara. Guk iparraldeko silizio bailara deitzen diogu ekonomia mota horri. 4.000 ikasle baino gehiago daukagu horrelako proiektutan lanean, eta ehundaka enpresatan ari gara lanean, eta esate baterako Chaintriz izeneko enpresa batean 80 ikasle baino gehiago dago eta hor lanean ari direnak gure ikasleak izan dira. Ikerketa aplikatuak konponbide teknologiak aurkitzeko ere balio du. Gure ikasletako batzuk esate bateko sensore mugigarriak lantzen jarduten dute, esate baterako babes tresnak, izotz gaineko, izotzetako hokeirako tresna berriak lantzen, hori ere berrikuntza aplikatua da. Horretan ere ari dira gure ikasleak, eta bezeroaren ikuspuntutik enpresaren lehiakortasuna hobetuko dugu eta ikaslearen ikuspuntutik gelan ikasten duten hori gero aplikatzeko aukera izango dute, benetako inguru batean. Hori oso lagungarria da denontzako. Eta horrek gainera irakaslearen ezaguera berritzeko ere lagunduko du, komunidadearekin, kanpoko munduarekin harreman zuzenago izango dugu eta ekonomia bera ere hobetu egingo dugu. Ni naiz eta gainera irakasleak ere sustatuko ditugu, piztuko ditugu. Eta guretzat zer egin du berrikuntza aplikatua? Bueno, hainbat iturritatik milioika finantzaketa, milioika dolar etorri zaigu, dirutza horrekin ikerketa zentro bat egin dugu eta ikerketa zentro horretan hainbat proiektu daukagu lanean. Esate baterako full spektra zentroa ere jarri dugu martxan, eta zentro horretan ari gabeko egiturekin hainbat esperimentu ari gara egiten gero hirian eta kaletan martxan jartzeko. Badaukagu eraikuntzarako ikerketa zentro bat, eta hor eraikuntzako material berriak saiatzen ditugu, eta aldi berean ongizatearen eta osasunaren inguruko bikaintasun zentro bat ere zabaldu dugu, eta hor 3 dimentsioko software bat ari gara martxan jartzen dentistentzako. Nik uste dut ikasle guztiak daukatela ikerlariak izateko gaitasuna. Denek merezi dute horretan ahalegin bat egiteko aukera. Denok daukate industriarekin saiakera bat egiteko aukera. Eta amaitzeko lehenik egia da gure momentu hau nahiko arraroa dela. Teknologia bizi dago, kable gabeko teknologia bizi dago, eta gure mundua goi mailako hezkuntzan darabilgun mundua orain arte ez dugu inoiz ezagutu. Irakasleok ere ez dugu ezagutzen. Eta gu liderok, politikariok, aurkitu behar dugu bidea irakasleek arrakasta izan dezaten. Urtero 3 milioi dolar inbertitzen ditugu irakasleen garapenean. Irakasle jakin dezaten mundu arraro honetan nabigatzen. Gainera, danok ikasleak izandakoak gara, eta segurasko gure momenturik bizienak, gure bizitzako momenturik bizienak izango ziren beste ikasle batzuekin batera, eta gure ezaguerak orduntxe zeuden borborrean. Baina ikasketak aldatu egin behar du, mundua aldatzen ari delako, azkar. Eta azkenik, Brendan Kelly poetaren aipamen bat, 1989an esan zuen, garai baten alde egiteko modurik onena traizioa egitea da. Momentu horri traizioa, garai horri traizioa egitea da. Gut erronka bizian gaude beti. Gure langilei, gure irakaslei bestera batera pentsatzen lagundu behar diegu. Horretara bultzatu behar ditugu. Hortxe daukagu guk aukera ezin hobea lanbide heziketaren munduan. Hona ekarri gaituena ez da izango hemendikan aurrera arrakasta izaten lagunduko diguena. Horregatik saiatu behar dugu behin eta berriz.